nik uste albuan dazketen bikirolaiak ia aurkezpenik ez duela Naro Agirre batetik, 18 urte azka, herritarra, pelotaia, eta gaztia izan arren behitu zei bilbideakan, eta mendikan euki berduna. Bestia Euskal Selekzioakin Europako junior txapelduna da, masterka batzeko txapeldun horri ere bai, eta beste hainbat eta beste hainbat txapelketetan hortxen ibiltzea, telebiztan askotan ikusi deu. Eta hemen Carmele Gizazola zela hirugarrena, Maiabikoa da beha, 27 urte, eta batzuk izango zue, eta zeiteu Carmelek zestuan Carmele? Pixka bat, naroa zestuarra, baina zupakazu lotura pixka zestuakin. Bai. Familia. Bai. Horratik eta pixkat ezkusa hori erabileu. Eta Carmele herrikirolaia da, nik izango nun todoterrenua, porque 18 modalitate azka herrikirolak, eta bostetan ibiltzea eta gaina ez ibiltzeatik gan. Zenbat txapel, lorte dituzu, aizkoran, harri jasotzen, ingudian, eta zei. Bestia beste, aurten esateako Xerpa aizkolaritza txapelketa nagusia irabazi du, Euskal Pentatloian historia egin du, lehenengo garaia izan da emakumezkotan, Euskadiko harri jasotze txapeldunare bai, eta nik uste tortxe galduko naizela, porque ez dela zei modeu, eta ez dugu gauko pixkat hori, izango dugu kirola eta emakumean arteko lotura hortaz, emakumea kirolian, pixkat badao pilpilian gai hori, eta hori ekarriko dugu horko eta honea, nik uste badala pixkat gizartean dizela batez, emakumeak kirolian bizi duen egoera. Zuen ustez, kirola desberdintasuna idagokionez, berdintasuna idagokionez, gutxien evoluzioa duen eremu bat? Bietako zen. Gutxien evoluzioa duen astiro jundana bai. Guk, ni herrikiroletaz ibilikona berbetan, herrikiroletan gizonak aizkoran beti ikusi duguz. Nesken aizkolari txapelketat lehenengo adiz Euskadiko 2018 jokatu zen. Nesken apustu bat 2015 izan bat eta bakarra. Orduen, berandu gabizela bai, aurten jokatu da lehenengo adiz pentatuloi txapelketa bat neskena. Pentatuloi ez da, azpeio jokatu dana ez da 2018 hasi zen txapelketa bat. Nire aitak bere sasoien jokatuan, oza, 80ko hamarkadan. Eta aurten etorri gal lehenengo aldiz. Aurten ikusi da, binakakoan nesken aizkolari txapelketa bat lehenengo aldiz. Orduan, 2014 jokatu ondo lehenengo aldiz ingudian nesken txapelketa bat. Orduan, astiro jundan gauza bat edo neskak plazaratzeana bai izango nuke astiro jundan gauza bat izan dela. Eta pelotan ez imatzeko orkaztea? Eta pelotan nik uste iguala pasatzela, adibidez, leheno frontoetan da bitezian emakumea barraketizan zian, da bendala urte asko, oindala egun urte hori bilizian, da gero eten alde jauzten, eta oain berriz, bendala 6 bat urte hola, zizian berriz emakumeak, txapelketa jokatzen, pelotan da telebizan da horria jokatzen, orduan behar izan duen iguala poliki jori joan evoluzioa. Gaztia zeatea, 27 urte eta 18 ontzen inberriat, baina ja lortu ezue izen bat eukitzia. Zuen ustez zailo da, emakumea izan da, kirolari izan da, izen hori o leku hori bilatzia gizonezkoa baino? Nik uste, nik zuerti aurkietela zera justu harrapan hor, oindala 6 urte hola zizan, emakume mazterkapekin telebizan pixkat, emakumean pelota ikusten da hori, edo retransmititzen, da hori nik izan zuerti aurkiet, justu ontsia harrapan naulako. Baina, ez izan aldera. Abertzaio da, emakume izan da leku hori, oizen hori... Hori, nik zuerti aurkiet, da nire kasuan aintzailare ez da izan, da justu nire harrapaina, baina kasualia dira. Nire kasu nizena nahiz haingatxa izten, bat ez da aita gaitik. Osa, aita zalako errekiroletan, arre jasotzaile, arre txikixetan ona izan dan, gizon bat izan da, orduan, ja izen bat bazeuken errekiroletan, orduan, ez talakume bere alabiak, osa, bere alaba izetia erren gogoratzen abe batzuk. Bestatu bai, osa, nire eta ez da duten ezagena, bai, hori, bai, arre jasotzaile, hoekiz. Baina, beste askontako zela inalabiena. Orduan, izen hori izakit.
baina lortu ez duzuk, pixkat hori atzean ustia, eta ez izatea zela jentzemia, oia da, baizita, Karmele Gizasola zela 3. Bai, baina, bueno, jendeak ez zaitu, zureatik, zuk lortutekoatikan. Bueno, danetik da dani moduen, oza moduen, baina lortu zu bai, egin bai, ez duzu, egun batetik bestera ez da lortzen, horratzen denpora piloa da, urtie da. Inguru hau azte horretik pixkatik ziten egon gehago, eta nik komentau dizuet, nahi atentzioa mateitela emakumezkoen kirolian adineak bateze. Oso gaztiak izatezate, goi mailan aritzezaten emakumea ditu pilotan, zuk 13 urtekin ja telebistan zebiltzan, zuk 27 urte dazkatu, eta behitu ja 6.000 dakazun, futbolian enezkataliak oso gaztia dira, gizonezkotan ez da hainbeste hori gertatzen, hori zatik handa, jende faltatik, emakumea falta dialako kirolian. Ez dakidan, emakume falta dagoelako, nik amatasun elotu gehiago bat ez da herrikiroletan ikustetelako heltzen dela momentu bat, ja, segun zera edukezun eta ama baza, harri jasotzera inorrez da bueltau. Ama izan dienak ja harri jasotzera ez di bueltau, eskolera bai bueltau die, segara bai bueltau die, sokatirara bai bueltau die. Baina gaztizaien ingorputze bai bestela batera dago. Eta jakin bidabe bai gorputzai baki bidabenin baki emoten. Ja 40 urtekin ja geixa pixatzen dut danak, eta bizimodu behar datzen da, eta zure gorputze ez da bardin 40ekin edo 20ekin. Orduan, gorputze aktibuen dauen momentu ustut jakin bidala aprobetxatzen du bai. Eta bindala gure momentu bai, gure gorputze dau ondo erantzuten gu egin gabizen nahi. Baina momentu dalako bai, 40 urtekin jena zasi barra jasoten. Orduan, dana da irauzko lotxute. Bai, da. Ni pentsatu da horrez gain, pelotan adibidez, ja, edade pixakaen jendiak lagain berri izan duela, orduan, ja, nola ez zon beste zer lagain berri izan zuen, da orduan, bueltatio zaila da. Aldiz, gaztiagoak gehanak, segida bat lagaberrik ez dugu izan, orduan, normala baitarik gehiago tia, zeba, jarraipen bat evoluzioa monestak ez diu. Bestiak, baude, 10 urte, 15 urtetan pelota ez du nahi tutu, eta oain berri izan zidiala, hori asko gustatzezakoelako, baina hori bendela urte gutxi arte nola ez zon ezer, lagaitezen horreko jende gutxi da. Zuk eukizen un momentu kritiko bat ez, hor ia pelota utzi herrian da ibili zinean, ez nekalako zeinen kontra jokau, o zeinekin jokau, mutilak inibiltze zinean entrenatzen, kontrarea, baina emakumez faltatik gan. Eta gero txapelketak eta hasi bai, baina zuk 13-14 urtekin, aurrian euketezen un kontraio, igual 33-32 urteko pertsona bat. Hor desberdintasun handia zeuden, ez da? Daude baita ere hondikan. Hori da, hor basatzen azan, 13 urtekin takasun indarra edo 27 urtekin takasun indarra oso diferentzia da. Orduan, bai jokatzeko orduan diferentzi nabarmenak, asko nabaritzeziala, eta hori bai, nik benon ez duko eskolan egoteia pitxapelketa bat taldekakoa eta bestia banakakoa, Santako txapelketakoa, eta orduan bai hor jokatze genuen gaina edadiak genden, lau bat dezka hola pelota ibiltze ginenak, eta orduan horrez genuen laga, xigarre baina arte egin genuen, baina gero hori DBH pasatzeakoa, ez zon txapelketa hori eta txapelketa hori ez zon, da besteik ez. Da nik enun ezagutzen beste nezikan pelota diotu zana. Orduan, urte kritika izan dezuna, egon izan entrenatzen hastian behin, aztekia neska batek enun ezagutzen, baina bueno, hori hastian behin orduete genukan frontoian ibiltzeko, eta txapelketaik eta partida egun da urte oso bat entrenatzen bakarrik. Da gero suertez, txapelketak hasi zian da, oain bentsat, neska txikiago eta zetia datozenak, bentsat jokatzia, pelota gustatzen mazako, jokatzeko aukera bentsat badakaz. Nik uste barkatu, hor pelotan zoze pasau da neskekin, edo ez egon interesik edo ze, danek zatuzu bardine, lehenguen entzuna arrabizuen Arrillaga, eta zeteban, bakarrik hilinaz. Guk errexen amaia araiztegi geunken, pelotan, eta zeteban, ez duketen esan eskai kontrarako, itxin diot. Orduan, bakotxin bat egon zadie, eta inok ez dakit, emoten dago, inok ez da lauk interesik, zuk batzeko moduen. Zein azkenien zuk sortzia, 13 urte dugu zuen bestakezuk beste errezitan zer dauen. Eta moten dago, interes falta bat edo gondala, edo, eta hori bintze badauela, eta hori ja, neskak badakixenak sortzurtekin edo ekizurtekin, nahi dabiela badaukien ora jun. Bai, arazo dira, ikustu dena gaitik, bakotxin toki bakotxin egonda, bat ema dago, eta danak dinosu bardine. Eta bitze jata horre gondala, ez dakitan federazio, ez dakitez, interes faltaren bat edo,
zuek batzeko. Bai, egia esan, nik, pixa txikiagoa izanian, enun pentsatzen emakumeek ez egonik pelotan egutzen, enun pentsatzen batzuela, baina hori nik enditula ezagutzen. Baina gero hori, xigarren maila gaiaretaren kontura eta inorren zehola hori. Egon batzuen hori, azpeitin bat, ez dakinun beste bat, baina elkarreratien ez ginen ezagutzen. Eta gaur egun sare soziala dago, telebiztia dago, beste goza bat dago. Ikuste zana ez da existitzen, ez? Hori zate askotan. Eta gehiago gertatzea emakumezkoen kirolian. Zuketzenekin. Beste alboko herrian, bai, azpeitiar bat, baino hortigan, kanpo. Hori da, eta nik azpeitiar horren berez enekin. Ez izan jutu izaberan gana. Osa, amairu urte gainera. Nina zatrebitzen, osa, binot. Zer. Eta herri kiroletan nola da gauza. Gehiago da zerbait individuala, baina, karo, txapelketa tantolatzeak orduan, jendio, berda. Pertsona bat bakarrekan, ez da gimnasiora, oza, zuk nahi oso gimnasiora jutesa, da puntateza, herri kiroletan, eskatzen dut beste kirolek eskatzen ez da bien implikazio bat. Zu ez pasa implikauko, oza, normalin herri kiroletan azten danak, entrenatzaian gana jutun danak, ez da ordainduko kuota bat. Baina, klaro, bidaben materialak eta bidaben jantzisek piba baltxo dabe. Orduan eskatzen du kompromisue. Beste kirol batzuk eskatzen ez da bena. Orduan igual hor txailera gatxa hauen moduen, oza, zai hauen. Arlo honetan emakume gehiago ikustea, ez? Kirolian eozein lekutan, saskialoian, crossfitian, herri kiroletan, gerotan gehiago, jende gehiago ikustea, pelotan, futbolian, danian. Baina uste zua indikan kirolak gizonezkoan adala, ze emakumezkoak parte hartze zuenean argia dira, ez? Emakumezkoen kirolean o emakumezkoetan zuk ez esuzaten futbolian, gizonezkoen futbolean. Emakumezkoen futbolean bai. Baina gizartek erakutze eskun gauza bada. Gizartek erakutze esku gizonak ikustie plazan. Osa, pelota partidutan beti agertu die, beti, osa, dinot, holan izan da. Osa, gizona agertu da danien. Osa, emakume ez da agertu, nik amamai galdetzen dute lehenguen. Da, jite jute zanien Felixara, zuk zeik ezen du. Ez buetxien, mezke, holan zeuen, osa, holan onartzen ez, hori ikusi ben. Gero periodea evoluazio hori. Super, tentatezua. Nei, atentzioa deiteten zerbait da zuk esandako esaldi bat. Eta punta indetamen txuleta dakat bilatzeten. Nik badakit plaza batzuetan ez naizela plazaratzen kirolari ona naizelako. Baizik eta neska naizelako. Bai, hori holan da, askotan konstientenaz eta hemen, oza, ez dakit toki batzutan danetik entzuten da, danien moduen eta ez da erreza. Ez da erreza edutie askotan ez, ez da oinezak nahi da, sentitzen dut. Osa, ez que sentitzen dut, osa, bizi guzti dara gizonak ikusten. Osa, ez dinet ez txarra esona danik, osa, dinot, ez que bizi guzti zen, ez que danien, politikuek, hasi, ez que danetik hasi, agintarisek, kirolien, beste hainbat arlotan orduan, oinda nire momentu beti izango niretak, 20 urte emozikun plazan, 20 urte, ez di 20 plaza, eta urte batutan 100 erakustaldetik gora. Momentu labur baten hortik bizi zen zan. Eta inoz, ez ban konpartidu plaza bat emakume batekin. Nizi horretan azatuzte. Orduan sentitu dut oinez asko den zatuz, komo gan zau ezen. Nik entzun betorik, nik esatut inoz zozer. Ez da, ez dakit. Zupeina zentzio dezu, txapelketa batea deitu izan dizuela emakumean presentzia egon dala esateko bakarrek. Zentiu zea pixkat, ez dakit, erabilita, txakalko txartia, baino... Betu, pasatzen da batutan txapelketa pribatutan daula. Eta gauteia ez dakizan mutil txapelketan, binakako txapelketan, mutil pilua, pareja pilua, eta gero gauteia launezan. Semifinal, banaka, zera bertio da. Gazetego emakumeak ezatzen dituztela orduan bai. Titularran bila, ez? Hori da, txapelketan pribatutan hori asko ikusi izan da, eta gaiak gure artean askotan komenta izan dugu. Eta zatik ez egiten binakako txapelketa ez da, nola pribatutan pagaitan da hori, pues, itetuzten launez hartu minimoa dala semifinala eta finala jokatzeko, gaina banaka, ez lasozte izango zian, eta orduan ja emakumezkoan pelotare sustatu du edo lagundu dioen azateko. Eta gaina igual, horren truk dirua jasoko gu, ez? Bai, guri behazkio txapelketa bat zan ez dakizen izan FIFA zehazkun mesez neskak bizaitu guz, bestela txapelket iztai aurrera. Udaletik ez hauskue, neska bida bezala. Eta torren urterako baldintzin zein da? Hala,
Ni badakit neska bakarrik ezin dugula adinez pentatoliko, zezen plazi, erdixe ez, laren abestugu beteko. Eske gasto kubrituko ez dugu aterako gu bakarrik juten baga. Gizartia honen ez du prest nesken erakustaldi bat osorik ikusteko. Eta gure mailebe asko hobetu dira. Gizonek erreferentzia dauki da, bez? Pelotan erreferentzia daukiez. Are jaroten erreferentzia daukiez. Nik errikirotatik ingot. Aizkoran erreferentzia daukiez. Guk ez duke gule. Guk plazeratu bat pentatologia jakin barik, ze harri, ze egur, zer dana. Ez dugu jakin. Edo xerpako txapelketan. Engen duen ustaien azpeien lehengo aldez binakakue. Da, binaka engen duen 12 minutu eta piku. Handik hile batutara bakarka, 11 eta pikure bajatu ga. Binakati banakara, itxit denpora tarte bat, igual hobetuko ga. Eta igual apurka gauzak ez lorten dagoen batetik, eta jendik pentsatzen dago ez, itxain pixkat, gubai saiatuko gogoetzen, eta igual gizartipe bai, beste mentalidad bat lortuko da, eta lortuko goz plazak betetzi. Baina ondino laguntzi biogu, eta laguntza asko biogu. Eta babes horrek nundik etorri behar gunaro. Apustu hori ez, zatea, apustu bat ingoet, hauen alde, neskan alde. Nik uste hasieran, pelotan kasuan bentsat, hortako oinarrizkoena dela, oinarri bat dutia, neska bastante dutia, eta hori, babesa, federaziotatik eta babertu zutela, sustatzeko emakumeon pelota hola gazte gehiagoteko, eta gero txapelketa gehiagoteko. Eta behin ezertiago izan ez zuela, derrigortasun bat edo txapelketa batea edo jutekoa emakumean presentzia egote utxatikan? Danak ez, baina zentzio bier erakutzi bier hori bai, ze ni ez panoie eta zu espasoi ez da, ez daude txapelketak ez da egin. Orduan, tireka ebili bier hori, ixe beti. Bezke, guztogu bai, oso nahi tezan, baina ez dakiz izan azkengo txapelketara, Carmel, etoriko za? Ez ki hirugarren abida, bestela txapelketa iztaurera ateratzen. Orduan, nik gauzule bat egiko eta bixe mesedez, zer falta bat etorri zaitizun nire txapelketara. Eta horrek indarra matizue, edo jartzen momentu bat ez dela. Hola ibili berra, nahi daitzia juteko, o nikun berrizatia, ja emakumiak egote utxatik amagarrikan da, berduelako, ez benetan nahi duelako. Erakuslegi bat bai, erakutzen bizu bai. Badala deporte bat, bai dala kirol bat, dane praktiko bat da, eta zuk erakutzen bizu sortzen urteko ume bati, edo zeinekin alda dela. Gaur da egunen, badaukaz ezagunek ez dutela hauen alabek aitaniko hain nahi eta harri bat. Aitaniko hain nahi eta eskora bat. Ikusten ez lako emakumi plazan, bai. Ez da ez ikusten gizonak. Nik bost urte nago zenien gu plazetatik plazetan egiten nire itakin, nik ez da ikusten emakumerik. Zetan ezin gizonak. Nik ez da nahi harririk. Aitakipini haren txaleko bat nik ez da nahi hori jantzen, niretzako superra arrotza zen. Nire neriek 3 urtekin eskora bat euken. 3 urtekin. Zegaitik, aita ikuste galako, plazan, danak gizonekin, benetako eredu bat zien. Bere igualak zien, nik ez. Zuri baina pasatzea izan da, ez zenikala erreferente bat zelotan emakumezkoa? Horik, leheno zaretan bezala, nekin ez da horik emakumei betzu, bazola bakarrik nik editula ezagutzen. Da, zuk esan ez dula lehenokua txapelketa eta presentzian edo hori derrigortatuzuna, baitaren nik uste, exigitzen badu baitaren txapelketa nahi dula eta ikusgarritasuna nahi dula gero ezin dula izan ez ezkezten jokau. Nik uste aldetatik nahi badeu edo bultzak nahi badeu emakumean pelota nire kasuan adibidez, esaten bere txapelketa gugako aldezu baiet ezan behar dirotela. Zer ez dela, zuk esan bezala, nik esaten behar ez bestiak egiten ez dulako nahi, ez da jokauko. Eta izorreko berak gugeak. Baina dana balio du? Ez, hasieran, bai, ez erredetze honian, dane batzate gene jola, oin adibidez, adozen kontu honekin da, baldintza minimo bat behintzat eukizteko. Orduan hasieran, bai, ateik ez dala itxiber, orduan dane batzate gene joan, baina hori da baitare pixkat azteko, hasi bakarrik bendik, baina pixkat azteko baldintza minimo batzuk eskatzen. Aizeat ez, pixkanaka ez, pelota mundu amakarrik ez, futbolian, burrukatzen, zuen interesatik da profesionalizatzeko emakumean kirola, baina indikane asko falta da, ez? Adibidez pelotan, emakumeen pelotari elkartea zatu zen, ondala pare bat zuten 2019an ustez, eta aurten A2 pelotare bai, beste elkarte bat, bi elkarte biak babes hori emate izue? Ni A2 hau, eta hori, ondala 6 hilabetaz izan, hori dikane, baina babes hori behar ez ziguen badibidez, baiek ez zigue
debekatzen txapelketak txapelketat ez dugu ez dut inoiz, hau ezin dezu jokau. Baina behe antolatuko txapelketan, denok egiten ditu baldezamine batu, segurare soziala eta horiek egiten ditu, orduan behe antolatu txapelketan, bai daudela minimoak edo eskau nahietunak. Hori bai, gero, adibidez, esaten baino bati ez txapelketa hori ez duzu jokako eta pelota horren jokarri bau, bai azarra. Orduan horretaren kontu zibili berda. Ze, hotik gane hori, hasiera bakarri gaude. Gizonezkoa pelotak urtea, koko evoluzioa bankietan, eskana gutxia, hasi berretan gaude, eta hasieran gaude, orduan. Hori, baldintzak eta hori ezin digu berretu ezka berretu, baina pixkanaka. Eta herrikirolan kasuan, kasue federazioak mateizue laguntza bat, zerbait... Hemen dani moduen bakotxak era batera funtzionatzen dago, ez dakit, diferentia da. Dau federazioko txapelketak eta gero aparte egiten dien txapelketak. Zuek kontratuak eukite dituzuen, lehiatzako orduan, gizonezkotan Ez kontraturik ez dugu, ez gauz gizarte segurantan alta emunda eta ez olakoik ez. Pelotan lehenengo aldia, eta txapelketa lehenengo oiazikoa, lehenengo aldiz hori, bezala izan zen partida bateko hori. Alta, hori da, partida bateko alta. Baina oain, honik ez hasi txapelketa zagatxea hasi, grazia. Atu izan zen aurkezpena? Hori da, eta seguro gontan azta. Eta nahi atentzioa ematea dena da, titularrien irakurriet. Osea, albiste izatia lehenengo aldiz kontratuakin jokauko zuela. Hori pixka bada tristia, gaur egun ez 2021 batian, eta hori bihurtzi albistez, kontratuakin jokauko zuen lehenengo aldia, ala. Bai, tristia bai, baina egilare bai. Bai. Da, baitare aurrera pauso bastantekoa da, azkenean, txapelketa batek eskaintzen bale bazizu baldintza hauek, eta beste batek batez, zuk azkenean ez ez jokako beste hori jokako zu gau. Ordu nik uste baitare importantia da, beta jakinarazia, baldintza miniko batzuetara seguro dut egiko dituzu txapelketa hau. Arlo ekonomikoan, oso zaila da, bizitzia. Imposible. Herrikiroletan oroar oso zaila da, eta emakume izan da txika extrapolatzea lima dut dania. Igual futbola, beste maila batian nengoa ezagir, baina alare oso zaila imposiblia da, ez? Nola konpaginatzezu edana? Kirola, bizitza personala... Bueno, nik emezortzen zaziatzen dira garrik, egurantzak emezira izan dut. Gaztuik ez dakat. Gaztut, bai bezatu gordaintzen dara. Horrik ez, bai, neska futbolan kasuan hori dihoa kiroletan nik ez da aurreratu dena bezala. Hori da, gira gero zen izan tabloko bai, baina hemen ingurua ingarrienak gara futbola da. Baina hori, aiteita bat. Zazu, Carmele. Beste afizio batu dukietan moduen, guk errekirola daukaguz, orduren, beste nonok beste zuzetan gastatzen da moduen, guk errekiroletan gastatu dugu ez dakit dirue, denporie, baina dana emagozku, dana jasoko dugu bueltan. Ni hor gaitin hau hemen, beste lehen izan egon orduan ez dakit. Bizitzeko era bat da. Nei, atentzioa beziten dara bat, ez dakit, damolinen irakurri nun, o nun izan zan, baina lehenengo txapelketa, 5 euro eman dizkizuena, ez? Ez, lehenengo txapelketan, lehenengo partidan, hola, kobraron lehenengo partida izan zen, 13 urten ezkanean. Da, partida joka horretikan esan ziren, ara, bazazu 5 euro, eta zian kanbilloak emakiteko. Baina bezan unik pagagartula partida jokatzen. Porque neta okizto luko azan partida jokatzea eta izan zen Bizkaian, ean. Ara baino, partida jokatzea eta izan zen, ara, 5 euro bazatzen da, niak kura autopolitza, amara, 5 euro, pagai bergara. Da, gero naz, berrotan horreko ematzen da, niola, ez ziga beretu. Baina horren pixkat erakosteu, ez? Osea, nola zeon mundua, nola da mundua, zu pentsatzen zuen, zu paga bertzen nola, jokatzetik. Eta ez alderantzei. Eta hori mutil batek igual ez zuen horik pentsauko, ez? Ez, baina mendiko lasterketa bat egitera zoi zenen suskripzioi pagon behar zu. Marati bat egitera zoi zenen suskripzioi pagon behar zu. Eta gupetatu gutana jasun behar gule bueltan. Ez dakit. Baina hor, maratoi baten, ozaten, mutil batek eta neskatek berdina pagako, ez? Bai. Ni pentsatet, pelotan kasuan, futbolian. A ber, ez zaituzte konparauko igual, olaizela batekin lehen maiako peloterakin. Igual promozio maiakoakin ez, baina... Afizionat batzuk, igual, zue baino gehiago irabazia,
Ogeo kobratzea, o Ez promozio mailako batek. Ez da gira joan asuntua, baina nesken ere diferentzia handia adibidez. Pelota goxuak edo biztain jokagoin, adibidez beno goxuak zekan indarra, eta gero pasauzan bizta orduan, herriko festetan dagoela biztak infokatzea eskatzeu behar goxuakin. Eta orduan, biztain jokatzen batek, o goxuen jokatzen batek, eta gero edari gara bera, adibidez, 14 urteko batek kontratua ezin du euki, berdu ezin du eta egiten kobran. Gero hor komunikabideak ez zartzea, ez? Komunikabideak kriston indarrak gaur egun, bueno, beti uki izan du, baina zuei kriston indarra mateizu horrek, ez? Bai, egia esan, lehenengo, hori lehen esan duena, ez genekila neskan Barcelona jokatzen duena, adibidez telebizan lehenengo altazanian txapelketa emakumeara, orduan, batian, lehenengo txapelketa ez da neska apuntazioa eta burrengoa, jata laro doi, perdón, eta ninfazu menudo, laro doi, orduan, kizto indarrak eta kizto importantzia daka ez, hori jakiteko edo larazteko badagoela neskak badagoela jokatzen duena, eta oain bai, hori segidea emateko, eta azkenean, gaur egun aldizkaria dagoela irratiak eta indarra hundiaka, baina handienan ikuste telebita dakala, handiak egin nahi ikustuna. Ordu baita ere txikilantzako ere importantia da ikustia telebistan emakumea jokatzen. Zuek erreferente zentzate? Erreferente ez hor da bilen bat, ez dakiz lan izan. Ez, nire. Baina zuek ez zenekain olako erreferenteik, zuek telebista piztu eta ez zenekain emakume bat pelotan jokatzen mastercard bat, edo harri jasotzen, eta oin, eta baten, incluso Gol Televizionen xerpak, behitu zenbat emakume. Bai. Inoizko kopuruk handiena. Beti izatot, eta ematen dago ez dela errekiloten ez dela emakumerik egon, eta ez da holan, nik esan duten hilen 5 urtekin ez nabala emakumerik ikusten, ez naban ikusten. Baina nik 13 ikusi nahan Miren Urkiola, zelan etortzen gure etxera entrenatzera. Ikusi nahan Idoia Etxeberria zelan rekorrak endabezan kristonak. Eta nik niretzako Idoia bai zena idola bat, eta bai da, ze Idoia karri jasotzen egin da bena, ez hori superatzi oso gatsa da. Eta konstientenaz gaur egun plazan, ez dauela haurek emondako nivel hori. Guk ez dugu hauren nivela, horrek ez dago esan nahi gu ez gaien injun plazara harri txiki batekin. Direkta harri txiki txekin ibilizan. Osa, inoz esan jun alik eta geixen jasotzera. Badaz, modalidade diferentiek eta zuk erabakituzu ze modalidadetan nahi usun ibili. Ez horregalik bat askoz, ez dakiz lan esan. Oso diferentiek. Zandezula pixuana eta hori, akit, txapelketa batzuk iteko bakarrik, argian pixua jatxin berri izan dituzula, ez dela parte hartzaile bakarra, izatezan zua. Bai, ikustot egoerara modaldatu ditala. Zuk ikusten bozu karrera luze baten inor ez dela puntatzen, karrera horren luzeri igual laburtun bikozu jentek eixa puntatzeko. Edo ez dakit pelotan zelan dan. Hemen bardine, hemen lagundu mitu bat karri. Azkenin bakarrik atzera eta ez da hori ez da helburuek. Helburu da txapelketak aurrera ateratzen bai. Eta danok parte, jentek eixak parte hartu alizetie. Bai, pelotan hori pasatzen materialakin. Badaude batzuk nahi duena pelota material gehiago partia, bote gehiago pelota gehiago pixatzena, baina esatezu. Bale, pelota hori atako deu, ez dakize, zuk dezakako duzu, baina leheno atzetik datozen laukatu horiek laga ingoen pelota. Orduan bat izango zen estrella, baina materiala denoentzako egokitutako bat izan behar du, jendia ez dezapuntatzeko. Eta pelotan, leheno egiteiten egon gehan anarua, adindez berdin askoko bete 14 urtetatik azita, oita luzte, eta danok elkarrenkin eta elkarren kontra jokatzen. Eta horrez eta baitaren material aukerak eta hori ere asko zaitzeula, ez? Ze zuretzako onan pelota, igual beste batentzako ez da ona, eta lehantziz. Bai, hori pasatzea, adibidez, 13 urteko batek pelotakin, pelota biztakin jokatu nahi bau, jokatu bere kategorikoakin normalan bezala, eski beste kategori batekin jokatu bau pelotak eskorrik baitu. Eta gero pasatzen da, pixka zarroko jendiai pelota txikila jarri ezkio, eskoan zartzen ezako eta orduan lesiona egitezea, orduan hori ez duen nahi, orduan hor gabiltza beti debatian ze material, ze diametro, eta gero baitaren pasatzen da, mutiletan pasatzen zen bezala txapelketa bat dago, kategori honetan eta pelota daude pixu desberdinetakoak. Dana lau ramoko aldia pelota batetik bestea gola, eta hori pelotan kistola da, kiston diferentzia dudatzea.
eta neskena berriz, 80-tik 80-marrean. Eta hor dut zea txapelketa batean, tako piluakit, eta jartezen pelota bat 80 gramokoa, eta ez dezu sentitzen, eta frontoia ridikula itezu. Alde, zutezea horreko partida, txapelketa igualien, partida, tako gutxikin, eta beste pelota bat jartezu da, asko zegoio pixatuna, eta eskoak izarratzen duzu, orduan horri beltzea baita ere, enterratzeko tako batzuk, partida jokatzeko beste batzuk, txapelketa montako beste batzuk, eta horrei, material aldetikan, hotik ez da bilau aidia bilatzen, baina ez da bilau material bat denoi ondo datuzuko. Aurrera pausoak ematen aia bai, emakumean kirolian, arlo askotan ikustea, baina oindikan ikustea asko falta alaiteko. Bai, hasi barrexera. Nik uste hasi barre gaiela, eta apurka-apurke, gauzak ez dilortzen egon batetik bestera. Zu asko zaien ikasten karrera bada, karreri ez duzu urte betien ateratzen. 4 urte biosuz, edo X urte biosuz, edo X denpora bida, orduan hemen be bardine, gubea, zuk pelotiak nik aizkoriakin, nik enakxen, ze aizkora binagan. Ez zema pixu, ez zer, lehen guzuana, jutez aerostera aizkora, ez dut karo, neskenak, ez dakit, ez dugu zain beste egin. Arrexe bardine, zema pentatoloia egin genuen be, gizaprobako arrexe. Zer, zema tipini biogoa berrezan, ez dakizu? Zelan. Ni momentu honetan gizon, mutilek egiten daben lan hori, 2 ordu eman bekostu zeiteko. Orduan ez, moldatu bida. Sentitez be, mutila baino askoz gehiago demostrau berdezuela, balio dezuela erakusteko? Ez dut sentidu hori hori momentu zer, ez dakiz lan esan. Zelan, beti kasi gaien eta pasaugu zain ja urtiek kakatzan esango gu, eta apurka-apurke bagoi ez gora orduan, ez dakit. Iruditzen jata haurek deukesuan gorputa gaitik edo, ez dakit. Adiez, crossfitera juteza eta ikustezun neska bat inoz kirolik iniztabena, eta mutil bat kirolik inoz iniztabena, mutil hobeto moldatuko da neski baina. Geixenetan, ez nahi izaten beti. Baina da beste bat, eta da, ez dakit. Ez que, umiepe bai, jolasten azten dienean, 5 urtekin, mutile baloia ziliko da. Eta neskei askotan muñekak emote jako. Eta azkene mutile egin doio gorputze, neski egin ez doiena. Ez dakite? Nik ez da sentiu realizan, hori, mutile batzu baino gehiago demostra hartela bai, pasatzen ordu kantia da iguala entrenatu eta behar asko ze bai alto lortzia. Baina, nola bat ez bezala, honik hasieran bakarri gaude gutxi geha, bagoak egiten, baina gauden hori gauden eta geure hartzian. Bidez, telebiztan da, ez zeatea hainbeste ateatzen, zer postillo batetik behin, ez da egiten batia, eta horrez tezu sentitzen, egun bat euki berdezula eta partidon bat joka berdezula, ze bestela inork ez dela berriz apostu hori ingozuen alde. Bai, hori gaina komenta izan dugu, zeba, telebiztan retransmititzen askotan izatea finala, eta semifinala eta finala. Hor duzuk finalian, imagina, txapelketa bat emogaituzu 6 partida, 6 partidak irabazituzu, kiston partidak gorra emogaituzu maila politia emanak, baina gero aiatzea finalek eguna telebizta, jendea asko ez dakize nervi jokin partida txarra ematezu eta jendea ikusten gauza barra finaleko partida hori. Hor dut horretarik izan presioa jokatzen eta zuzan ez dela egun batian bezala jokatzen. Zuko, hori iguala inbestetzen zezeko, Baina hori justu zazune bertolari xikin justu azte buruetan bizkaiko txapelketi egondan ez da bardine, te la juegas. Egun baten, atzalde baten, egin duzun dana. Baina gizonak ez da gertatzen hori. Azte bururo partida daude, eta egun txarra deukitziak, azuk bitxarre bai. Baina igual bat izu pelotai horren maia. Zuk narra ikuste alimaz guztian behin, eta justu partidu txarra tokatzea alimaz zaio, zenpre zaio ingoupean aldeko apustu hori. Eta igual justo maia daka, baina... Hori kiro aldaktan, Baina justo, hori ginen lehuen, pentatu haien gendun zeiro, hiru mutilek eta hiru neskak, eta ez da mutilek, ezken nik iraietik ez dut erakustaldi batein. Eta nik astero orkiot. Bera behonena izan da, Ez da, binot, aieran zizkuru bat dauela, ez dugu dana zera ingo. Dana esan bida. Egun bat zegoen, ez dakit. Nire ez justu bitu, kirola, pelota eta herri kirolak oso euskalduna dira,
eta badaka ikusle publiko nahiko zehatz bat, ez? Zango dugu, zarjande de xente que ikusteula, o jarraitzeula, kirol mota, etxetan da, gaztiak ere baino, zarrak asko. Sentiu izan ezue inoiz komentario, emakumeak izateatik, komentario matxistaik, irenguta sentiu zintzen zeate plazan, kantxan, inoiz ez? Nik alboko gizon bat neskapia iskoran hauezela entzuna ban esaten bere lagun bati, horre zelan plazaratu da, zer rengo da horrek? Eta paizonta honatzen, horrek rengo dau, ondo. Bai? Esantzen, bai. Itxain, eta ikusi. Eta normala da, bai, ez? Inoz esposo ikusi zatuzu, Jesus, da horre zerren bideu ba. Eta gero igual ikusten erakosta da zilen dago, baina guzan aurre egitixete eskotan. Nik akordatzen nahi zuen txapelketa batian, eta mutil bat, astea zan, eta entzunio esaten. 50 kilo, hori nik lehenu altxauko non. Bai. Olako momentai bat. Bai. Neska izateatik bakarregan, Bai. Eta zu, mutilan kontrata jokatzen unean, irabazi ezkeo, zozen zutetzen hon? Nik uste bat, mutil bat neska bat igaldezkeo, harik entzutezula ez. Baina neska batek irabazizio lako, ez? Ezkerian... Bai sentitzea da igual, danak ez, baina esan neskak beste maila batean dago, eta neska batek irabaztea bali maizu, pixka lotzagarria da. Nik mutilan kontra eta jokatzen unean guk txikila ginen, ama gutxi guztek ez dezkan. Orduan hor, baitare indarra aldetik da, desarrollo aldetik garen nola desarrollo dauden hainbesteko diferentzia ez da, baina bai egia da. Ba, igual, batia akarratzen ez gu jokaren ilan, lau aztetearen kontra jokaren nola neska azuzarrek. Da irazi egin da jata, izan lurkotan neska batzun kontra galdu zuelako. Da gero baina entzera duzan, bere gelakoan ere leguzu azala eta bendik eta gehiago, baina jendia jakingo zuelako. Baina ez dakit, hori gure bai, Piskat hori aldatzen duela ustezu? Bai, aldatzen jungo da, batenpuriakin eta gizartiakin batera, danien moduen, ez dakipa. Eta gero inguru bai, eta danak egiten dau, danak dut eragina. Nik uste gaina, baina, neska da mutilak ez diala konparar elkarrekin, konparar dela neska pelotaiak, eta mutilak. Zeba, hori. Bai, fizikoki eta desberdinak gehan ez egizu konparar 18 urteko mutil batek dakan indarra, o 18 urteko neska batek dakan indarra, orduan. Pelotan ez, konparar ez neska pelotai bat, beste neska pelotai batekin. Eta kirolaian artean ez daude desberdintasun handiak, ahi ez, emakumezkotan, futbolian. Liga berdinean, dago talde bat, bestean oso gainetik, pelotan, adin desberdinetako jende asko, batzuk hasi herriak, besteak oso veteranoak, herrikiroletan berdin, ez tezu sentitzen igual, danon batea pilatzen zaituztela, ez talako jende gehiago, eta pilain berzaituztelako, ez talako besteik. Ez dakiz lan esan, ze lasterketa bat eraso izanen bai, 14 urteko apuntu balda, 28ko bai, eta 50ko bai. Orduan hemen bestak ituztot aukerietan no ilusatu behakuela, ze gero horra musan, bastertzean kontue. Orduan, zalantza, ez dakit zer esan. Gero beste bat, debate bat, askotan ez dutena, emakume batek eta gizon batek berdina irabazi berdue. Emakume batek ez du generatzen, gizon batek generatzen da. Dere ustez berdinak horra beharko nukete, baina egia baita ere, zuk esan ez duna leheno, neska bat berjarri ezkio gunean, neska bat partida bat jarri ezkio igual jendeak junga ikusten neska nadalako, baina bila, oso, biztu jartzen mazu azuzek jende gehiago junga eta neskana bakarri jartzen mazu, bankarrota. Lana bardine bada, niretzako, ez dakiz lan dikini konparatzeko, niretzako 63 kilo jasozi eta gizon batentzako 100 kilo jasozi bardine bada, bai ez?
Osa, dinot, zuri kostatzen, osa, zuk izan nabaz eta zuri kostatzen jatunen hiri kostatzen bajata, bait zango naba. Baina, klaro, besta gauza bada ja, zudeko zuen urtietako ibilbide, zure tekniki ezin den eta nik deuketena. Eta zuke 1 kiloki jasotzen bozu zogeta bost, jaso aldi, 2 minutuen, eta nik 63 kilokoa 2 minutuen, 13 ikimuzet, claro, esforzue bardine da, ez zalantzatik, segun kasuen kasuko. Eta horrazian, enpresa daula, ez da, dirua jartu ben horiek, eta hoien nahi duena da, armaia betetzia. Bai. Zertzela... Gurian... hori, zezetako partidatan da hori, karteleran oso nobelitza emakumean pelota hori. Baita aldera eze pasau da behek ezatian, desajarrezko oski epente maz bezala. Orduan... bi altotik pasatzea iguala. Bai guk, behi jarri ezkio, nik uste azkenian, jantzamazu jaialdi bat, bezkena eta mutilena, asko ze erakargarri joa dela, jantzamazu bezkena garri edo mutilena garri hori. Atentzio egiten ez da, babeslian kontua. Ikusi nun datu bat, babesle komertzialan 1% bakarrikan bidiratzeala emakumean kirolea. Eta azkenian, aurra egiteko dirua berda, eta dirua jartzeue babesliak. Orduan... Ez da, ni hola autobuta ireiziztean. Zue burroko berda zue babesliak lortzeko, errexo da mutil batek babesle bat topazia. Nik neuk ez dut aleginik babeslerik topatzeko, erakustaldi asko dituaz, deuketen gastu ebe ez da hain ondixo, orduen ustot deukenak geixan nahi izuten da bela, orduan dauen azbe pixka konformatzen jakin bidala, orduan ez nazazti babesle bile. Baina ni badaketen nire lehenguzua adibidez egurrek, osea, eskolari batek bitxi gora bera 6.000 euro gastuko ditu egurretan bakarrek. Claro, 6.000 euro nondik lortu zuzu. Osa ez da zure inbertsioak erakustatzetate jasotozune, egurre saltozune, baina bai bioz babeslie. Nik hori ez tot sentidu. Osa ez tekot gastu hori ondino. Orduan ez nazazzi babesle gehiago. Orduan ez zindote zer esan, baina egixe da herrikiroletan gabizan deskok oso babesle gitxi deko gure. Besti propagandaz beteta da izan moduen, edo horren frakasu horizetan ikustu zuzan moduen, bago. Ez que batzuik zela faltatzak, osea, propaganda gehiago egiteko, ipur bilantzean, bestian, leku danetan. Hori. Eta zure dortatu. Ez da, gero, babeslia irakutzen bitzu, hemen agartuna, hau indot, besti indot, babello hori buruko minek entuzun dugu egin espaukozu. Erakutzi birroli, zein zaien, ez. Zai. Necesidades de la vida. Babesle egizte bilautik. Pozgarria horria, adibidez. Atzo izan zen, aurkezpena asko iten, ados pilotak antolautako binakako txapelketana. 22 pelotai, emakumea danak. 2 maila. Hori, oindala asko ez dela ikusten ez, 2 maila itia, maila gorengo bat, eta gero, promozio mailako txapelketa hori, eta gorengo maila hortan, 7 bikote biliko zeate. Hori kriston aurra pauso izango azta. Bai, hori, baita ere esatea ez da hola nezke, baina bueno, Luis dauz gaztu, edade pilua, hor jokatzen, beste txapelketa hori ez zian egin jokatzen, o ez du jokauer, beste nezka askore badaude, beste txapelketa batzu jokatzen ari gana. Eta bai, egia esan txapelketa hori potentzia ikusta gota bi pelotai dena nezkak, bi kategorien goia, eta bai, eta hori hau dira, baina zuzan esuna, hori arte txapelketa ireki batian bai ikusitela nahizuna zarak apuntatzen zian horren batzuk baita egun kazeitatik ganean apuntatzen zian nahiz da ingo espektatibek ez dukiz, baina otabei pelota eta gero mediatiko kita salduta aduzten kasuan bezala profesional ez dakizte bideoz handikoa zenak otabei bintzat antera hona da. Eta pixkanak azentzitezue komunikabideen babes gehiago akazuela, aurkezpenean atzo adibidez. Bai, eta baina pozgarria da ni beti eskertu izan dut bai, interesa jartzen bat nahi. Eta bat ez bat komunikabidea eta hori da jendea gehiago ikusten bai. Bai, kriston lan nahi zuen. Zola onda. Nik gaur. Bai.
Bai, nik uste bai ETBek eta bai Euskal Irratiak eta bai itosola justu hori, bai entrevistik bisei jozezu gizon emakume, bisek erakustu zuez, bisen txapelketak erakusten dio, orduan, badauela alegin hori. Eta idatzizko komunikabidean, baina portadak eta hola, Oindik posta itea, emakume baten lorpen... Bueno, baita, desberdintasun handia, baina askotan zuen emaitzak hor iskin baten behian txiki-txikila zartu berda dut, nun bilatzen lekua hemen enkajatzeo, mentxen. Danetik dago, hori da komunikabidean interesan arabera. Batzu portaan ipiniko zaituen, nahiz eta gauza bitxin igual, eta besteak ez dauen interesa bai. Eta horra askotan baita ere, sexismoa eta ez? Osea, igual, Carmele Gizazola izan berrian, ez dakizeinen, alaba, ez dakizeinen, Andria, ez dakizeinen, hori gizon baten adibidez, etzan gezauko, eta zenbat albiste eta ikuste ditugu olako titularrakin. Bai, eta gaur egun bai ez, berdintasune, feminismo eta horre danak, hau niope ez dakit puri-purixen dauzan igual gaixek edo di, eta horreko baten aurten elkarrizketatzaile batek ipinigan titulu moduen, hau dion zetorren, jo creo que herri kirolenak no son machistas. Eta guztot titular hori lekuzkanpo duela. Claro, esatan urten berangan ajun eta esatie, zenuten bazkerrek asko eta hurrengorako badakit isilikoten. Hori bada salunana, hori bada zuri eta jartzune, elkarrizketatan etatik emotoz ezer pentsau. Gizan horren arabera mindu inilun gauzuan izan zen. Pinala beste zuzar. Bipasa izan zaizu igual, elkarrizketa batian gauza interesgarri pilua izan, eta titular modu bat atzia zerbait sensazionalista, o emakumeak lotura zen zerbait, o... Nei, ez pasau. Baina bai, kronikak idaztekoan dagoela komentario bat, ez etorren partidek guzitzen berrian, pues ez dakize, es una chica no sé qué, muy buena en los estudios, baina partida bateko kronika, larun bateko kronika bat erakoan. Baina nei ez pasau, nire lagun batzu bai guzitzen. Ez que... Nendik argi baina baita ere gero hori aspektu fizikoa. Ze koleta dakazun, ez dakazun, ia tentado dezun. Ez olako txikikeak, oin, parrite dugu baina, ez que... Zergi ba. Nezketan adibidez, zer kapa dago la telebizan atatana, eta ikusten bazuk izan, botillero zean da, esertzeko azentotan, ez dakit, nola ditzean, kotxeko bezalako gamerra asiento batzuk, zuk ura eramozu, ez da segundo, ez dut deskantutzeko, baina jartzezu golakua, gero azentzon propaganda, ez da dize kamiseta, prakapega bat, da hori bai, muziletan partitutze asiento normalak, atzian propaganda egitara, osea, bai paertean pegauta, baina ez dira izaten prakauek pegau jantzi, o bai adorno asko adibidez. Aurreko urtia dela bi urte eta aurten da aurreko urtia izan plazantreak hortan. Partidak 12 minutura eta lehenengo jardunaldeetan 3 entrevista. 12 tanto eta 3 entrevista. Da esatezu, esatezu pelota o... takipa. Da, oi... Olako txapelketak ordia plazantreak, o Mastercard, o telebiztaz emateganako adibidez, Sherpa, kriston espektakuloa monta uzala, jamen finala horreko izan zian, da ja argiak izantzea eta gero Bilbone. Más de lo mismo, bai. Eta gaina, pixkat, graziasua ez, herrikirolak oso tradizionala dira, eta montaje horrean daki, pixkat aurrera paus hori eman nahi dure, baino... Bai. Gero aurrek elkartu dibe bai, eskolari talde bat elkartu da, eta bai, pentsatu gomen herrikirolak, aizkori Euskal Herriz bakar ginen dala, ez. Aizkori Australia jokatzen da mundiko txapelketien, Nova Zelanda bai, zesta hemengo kontu bai. Eta bai pixka bizibilizazio, ez dakiz helburu ukidaren oso ondo, baina, beste formatu bat, eta beste formatu bat hemen posible dela erakutzi. Aukera berriak. Bai. Aurra zebitzeko eta emakumeen kirola
profesionalizatzen zuteko? Profesionalizatzen gero hor mila iritzi da, zu supergustero urtetzezaz, kriston ondo txapelas, ez dakizet, eta gero datoz ez, danetatik zera tiruek. Zuek erabili zaitue, ez dakit. Danetik entzun dira bai, orduan ez dakit. Eskatu hor zalantza, barne zalantzak sortzakatuz, ez dakizu oso ondo. Ze pausu eman berdia, ja, emakumen kirola profesionalizatzeko. Zein itxaberko zuen lehenengo pausu horrek. Zaila, Baina. Erakustioa apurka-apurka ez dakit. Profesionalizatzea ez dakit. Gutxineko behintzat baldintza lortzia. Ez dakit. Zuken idea. Dezketan behintzat, zazpia dezazen, oinarri bat jende asko dutia. Eta gero baita ere, kanpoko adortuak gutxitzen jun, eta pelota igarratze gehiago ematia, azientua jo batzeko preparandai edo zentraka zerbatzita baino. Da, gero baita ere, nik uste jende gehiago denean, materialare egokitzia, zertara lotuta, materialare hobeto egokitukoa, jende gehiago bat txiki-txikitatik ja segidan, urte gehiago damazkina pelotan, ez dura laga eskuak eta azkara orduan espektakulo gehiago emango, orduan ja kanpoko adortuak ekentzio jugoia. Nik uste dena lotuta hola, baina berdu zen azakero baita ere pasatzea. Bai, kendu berdu zea adorno danak, baina zuketzen baitiz adorno danak eta propaganda danak, zenek, patrozinako ditu zenek, ezin dago presto horiteko inorrez. Ordu, oin goz ez da izan. Nahi pautugu, ez adiez pilotan bi elkartea dela emakumeen pilota elkartea eta konsortu ana. Badake lekua bilak emakumean pelota munduan, bakoitza bere bidetik doa eta horre kalte ingo jo, emakumean kirolaiz. Nik uste, emakume pilotariana baita ere pelota ez palare, gehiago pala zentrauta, orduan ez dara ez dia asko frustratzen. Epen daude txapelketak, adosteko txapelketak jokau alizango, eta deituzako eta nahi go jokauko. Orduan daurretik amezta mugaikan jarriko, baina bai egia ala, hola, elkartia sortu eta dara laguntzeko jar sortu ya, baina azkenean zure utzitu izela. Nerekin zatoz, aduz ez daude, da aduz humanutu ez daude, eta izanen kontra. Orduan bai, baina gero baitaren ikuste aduz berrezkoa dala, zeba, oain, mazterka pelotan ezketan indarra handiena. Eta hango antolatzea okurretzen batzako beste kirol batean pasatzea, emakumeak beste kirol batean defen pala hasi behar da ematen, eta okurretzen batzako beste kirol batean batia, behar emakumean ematen zegoeko, behar igual zegoeko, ingreso igualaki, baina pelota hartutak gelduko orduan. Hau da, eto bezalako elkartiak, beste, nola hori, beste, helburu ez, baina beste nahi batzu azkarenak haiek zeuko, eta bendikan 10 urte adibidez, igual retrasetuzenak beste kilo batean pasako, baina aduzek hor zeuko emakumean pelota sustatzen ordu berrezkoa gaiz, bezala beste telebista horik entzeaniak, ez zer gertuko, eta 6 urtean eman duko holandia, ja azutak gelduko. Ordu berrezkoa bada, baina baita ere pasatzena da, talde bat eman zaude bestia izatizioetan egia, zatik ez zaude, baina, Ez da garrantzitsua danak elkarrekin batitia eta pina ez ezela talde ezela emakume danak burrukan bide igual hartzia. Nik uste deno batea bide igual dezio eta ez apartatuta zela gaina gutxi egon eta baina separatuta balde magoa nik uste, askotan izan dira. Ez dut dena batea txapelketa antola guzti osoan zian mutilak bizeu bezala temporada eroki eta jokatzeko aukero kintana. Berrianik txapelketa antolatzen nire txapelketa, eta bezate beste txapelketa antolatzen beheria. Ola berriak asko ze obio izango zela, eta nire ekonukena zan dana juntau, eta dana batea liga bat osatzeko gai izatea. Zeba, berez, ola inezkio egon gozan, bai jende kantidadia eta baita hori peloteko puruan hori egon gozian liga bat osatzeko beste. Baina ez da egiten, ez da izan. Horko nagusia jo, buru egin kalde bat egin. Indarra batzia ez.
interes diferentik okiko dabez, eta haurek ez dabe guko ez dakit. Horra euskal oso norratzen bai. Zaitango da, baina adibidez, indar gehiago lortu da, ez? Danak elkarrekin zen da, hola, sakamatzen izate. Bueno, baina pasatzen. Adibidez, beste kirol batzutan bai, danak batea daude bide iguala jarraitzen, eta presio egiten, ez? Ara nebetare bila da, adibidez dira dozen balemana bestilela esango txapelketa ezin dezu jokau. Baina, bai agazio. Behin epatu izan zaizu zuri, ezatia txapelketa ezin dezu jokau? Ez, niri baldentzaik ez duzti ipini. Ondie bai txapelketa batzuk, esan ez zu eta zu. Eta baina nitu behar duk eta albida diritiko, ja baina ez. Txapelketa proba bera. Hoi da. Injustu da, biziti bera da injustu bai ez, osa dinot. Orduan ba... Txapelketa pilotazia hori pasatzea, behar gote dituzu ez zuri, behar nahi duelako ez pelotei honek da hori jokatzea. Eta guri pasazako ez da, zu ez, eta bajimon, eta jetxu, da torri. Tapa ez esan gaz. Taka bai, karo. Eta sentite zue bakarrik, emakumea bakarrik, gaizteatela jende gehiago irakartzeko, gaur egun. Frontoiak, plazak. Gehiago ez, Ez gizonak baino gehiago, baino oindala urte batzu baino gehiago, badola fizio baino gehiago, bai, baina plazi ez da zule beteko gizon batek beteko leko moduen, bai. Osa pixak. Holan da, osa baina gizarti holan da. Holan gauz. Zuk adibidez, zena joko zenun, labrik puztu baten jokau? Edo zestua bete bat. Hori gertatzea futbolian ez, zeba emakumeak ez du jokatzen, anoetan, osamamezen, kam non. Behai nahiko igual partidu bat bai, baina liga osua. Orduan hor baita ere bilan interesak ez. Zugutatu epe laburrian ez da, baina epe labur ertain baten lortuko zuela zuek ez, orokorrian emakumean kirola profesionalizatzea eta baldintza batzu jartzea. Ojalá. Osa nahi bai, eta horretarako borrokatuko bai, osa horretan gabizu bai. Hortan egia, baina ez dakit. Baina zer bat horren, atera duen lagunean ikuste egon diketez. Zeba, mutiletan ez adenak pelotak urte asko amazki evoluzionatzen. Orduan bukizitu dugu batetik bestea behin balitzeko lortu. Baina hori, gabezen dira, hortan txea idia zaiatzen. Baina aurrekariaken badu, zuk aipau dituzun erraketik eta gero. Eta gero, hilagun urte izan. Eta urtune hori, atzea pausu ikara harri hori nolatan. Aurrea inberria, normalian hori izatea, ez? Pixkanaka aurrea pausuak ematen joan, hor kristan atzea pausua. Besta gizu. Ni idea. Bueno, zuek gauza galdezi azkazu, ikusgarritasuna, komunikabidea, elite hor goi mailako, baina horrean joan oinarrizko edo gaztetxo biekin zuek ikuste zuen diputazioak, pelotak normalian, pelota eskolak, loteriak, futbol eskolak herri batzuetan da daude, mutilpingo ikustea, neskak igual ez egiten ikusten, ez? Diputazio federazio edetik indarra joan berda, herritatik sortu berda, zuek ze ikusi ditezue, ozik, zuzuen zantzio gaztatu da. Nik badakit herrikirolen kasuan, herrikiroletako federazio badabizela materiala dakiela, eskola materiala, eta eskolatatik eskoletara juten diela, baina gero da bai ingurue. Osa, zure sorte urtekin, 13 urtekin zure inguruko dana futbolera juten badie, zuk ez dut esango aita eskola nahi eta zi. Orduan, karo, ingurupe asko jendau, eta zer ikustozun, nore erbuzaik jongurasuek,
asteburuetan ez demasiatu futbola ikustera futbola nahiko dago, seguramente. Orduan, bueno, ingurupe asko egin da bela. Gero igual pelota eta errekironak publiko masiboa da. Ez pasa juloten ez ajungo, ez dugu. Baina, bai, ikusten da ez, gero eta ume gehiago daola, oain, aiatzanean edade batea, uztin berdezu, ezin dezu hortatik bizi, o beste lan batzuk, o beste gauz batzu, amatasuna, o igual ez, baina. Bai, bizitzan hartu bideoa erabaki batzuk ez, orduan, bueno, ez dakit. Laguntzak jartzen nahi dira gehiago, bakizuen? Bonizo. Zaitu bat zerotan, urreko izez, joan ez, baina kanpotik ikusita eta ez dela sozioizten, baina futbol taldetan adibidez, jende gaztiak mundiak jartzen da, ez entrenatzen. Baina neskekin, familiarteko bat, gurasoan espainoa igual askotan ez dira futbol neskean jandian zetasun ere ikusten ez? Du ordu begiak bai. Ordutegian atletik handan nik zuzean nekan askotan, nik polian da egin ditzan, eta goi ezan privilegio bat guen hemen zestuan. Osea, ze genezkan nahi genitun ordutegiak, nahi genitun egunak, eta zelaia guretako zan, baina hori ez da realidade bat, bere txukukoan ekibur, pixkat mimauta gaudela. Mendikan kanpoa joan, eta emakumeak entrenatzeko ordutegi txarrenak, sobratezianak. O materialaren guztukua. Horrek ez zaitasunak ematitu, azkenean. Junberro alimatzu, ostira baten, gaueko behatzitan, entrenatzea ez da beste orduik zelaia okupauta balako, o frontoia, o, bueno, igual, errikiroletan ez dakit berdina izangoan, arriakin, o eskorean, baina... Bai, hori, eta taldeko sosti, beratzi eta entrenatzen. Osa, dinot, amarrak egin zutxera orduko aizkarako entrenamentu batetik. Osa, gultako normalena da, azkenien tanok denpora librin ditugun gauza da. Baina lehentasun ematez ari gizu nahi, ordutegiak ezartzeko orduan, o nahi duen ordutegia aukeratzekoan, eta gero sobratzeanak. Nik ez da, nik zutaren hazian behin Nafarrura entrenatzen, hazian behin Bizkaira entrenatzen, ordu. Ito ditut kizan biazia, baina hori, egiteko lako bat Bizkaian daude laguz pelotaik juntatzea, ordu niaina juntatzen nahi, ez ordutegia aldeti baizik eta nahi dia jokatzen, ordu entrenatzen, area urduitzea. Baina ez dakit, ordutegia aldetikaz, ez dakit. Eta gaztetan, amen, estuan da? Ez estua... Igual, neska bakarri izan da, ez? Gaztetan azpitiratzen. Bueno. Ez dakit. Bidez, ordu hartu bertzen nun, kan entrenatzeko? Ez que nire bitan... Bueno, arruan dara asko biliko zinean. Bai, nire eta egiten pelotazkoa nire bitan ere gauz, arroko jendeak iranaiakin eta arroko beste mutilakin dagoela. Orduan, entrenamentorik da nola enegainzare frontoia eskagarrik. Jute eta arrela eta ibitzen. Eta gero, ernek aikadun jende falta hori, o entrenatzaile falta, hori ere leku askotan ikustea, adibidez, pentatloian baja batean eta jende baten bila atzetikan ibili behar osatzeko olako gauza askotan, harri jasotzen aborratzen naiz behin, zuk eta nola da palentzikoa? Marina puntauzan, ez dela zu bakarrik zeuden. Eta palentziko bat, ez dakizen bat hilabete entrenatzen eta plazateatzen, ez zon beste inor. Hori da, baina Marina, ez da beste inor, eta gaur da dagune, sortziarre jarretzea gago esena. Hilebete egitsi zen. Bueno, komunikazio ditu baizelako, zemat erakusten da bian, eta bai ez erakusten, edo zenik ilekin gauza dela. Bakotxak edukela bere zera, baina edo zenik inaldau. Beti de kompromesu bat badoke, eta interes bat badoke, eta entrenatzen bada. Eta crossfitan munduak handitzen nahi da, Ze crossfiteko mundu jende asko, errikiroleta pasatzen nahi da. Bai, ze ikusten da crossfiten egin gauza asko, gero errikiroletan gehien diela.
Bai, eta lehen herri kirolak jabiesen ape, aizkola egitea errejatuta igorro egun bai, gimnasiora juten die. Eta beti diezen, da daia peso muerto kargadak horrek prozitu behar dituzuz. Orduan baia kompatibide. Mungian izan zen Euskal Herriko txapelketa? Sei emakume harri jasuten, eta sei aizkolan. Amabi. Amabi, bai. Inoz eta ikusi. Eta Santo Tomasetan emigen duen Donostin, 10 neska aizkolan sekulo ikusiko esana. Eta ez da ikusi, ez delako pena horregainik. Baina, bueno, torriko ez zeugera bat. Eta ikustezuela airea bultzatzen umiai eta kiroletan, ez dakit arraia jasotzen, eske, adi ez urdan eustolaz, eta agila zandanak familiarrak eta hola bazka, asko, baina oso gaztetxuak dira, eta indikan horiek ibilbidea oso luziak, pelotan ebai, gaminde, oso gaztia da, asko, ez? Hori izango baita ere, baina, zoze ondo egiten aikoia, pixka gu koru dauden horiek, ez? O ez. Bueno, ez dezaten politikoak eta hola, baina klubeko jendia, etxian, porque pentsatzen, ez dela erreza izango igual, zure, gurasoan zago igual, ez, baina aiten amonantzako, eta emakume bat, arri jasotzen, plaza baten ikustia, apoio hori. Gura mama batek ez, ez, sarri jasotzera, ez. Eta bai. Eta bai, jasotzera, eskorera eta lanera. Baina bai, nire eskori pio gustatzen jatan. Eta esaten duten aita, erakutiko ez duzu eskoran? Ez duen, Carmela, errejazutu zabiz. Eta baina ezken nahiot, ez. Eta 2018an ebi pentatoloien parte hartuan, esan duten, ostra, ni penaiot, ez duen, Carmele, bezin bat entrena hori da? Esan duten, orduan ja ilusinok entzutzu, eta egun batean tortzen da antolatu ahi, eta esatutu, Carmela, datorren urtein pentatoloia ikera izan. Bai edo, bai, emakumien nahi da. Esan duten, ni prest, baina lehenengo etxera jun, eta etxekun bai eta dagoenien orduan txaseko nuz. Sentitezu bai menezkau... Kasu horretan, kasu horretan zuten nire gana ez etorrik, kun etxekoen gana, nik nahi dut. Eta, internazaiak gehienetan, emakume kiroletan, gizonezko, eta dira, kasuan, aita, baina zuk pelota, internazaiak eta gizonezko azkazu, txintatik. Nafarroa... Oinen ikustei emakumezko... Adibidez, Gipuzkoan hori grazioa ingoa, zara Gipuzkoa bizkaiara, hola. Da, hor, Gipuzkoako selekzionaria eta entrenadora neskala patria. Baina bai egia da, Nafarroa mutil batek entrenatzen aurra, eta Bizkaia baita mutil batek. Eta lehen hori mutila hori ditu entrenadore. Osa, emakumezkoen kirolean, gizonak... Baina haure duk ibilbide bat, sakuk ez dugu ibilbide. Guk ibilbide bat dugu gunek izeleik egu izentik bestatun entrenadorak. Baina guko beti izango plazan emakume bate bakarrikin ikostela arrexeta dela Idoia Etxeberria. Ni ez eskapasa zuri harri bat ikintzeko, harri bola bat espada. Osa, ni pesutu ikesi, orduan etxain, transe da. Igual hori, errekeroetan zaio da, ez bada pixkat familiko zerbait eta baino. Pelotan, futbolian, ez dago emakumeik entrenatzaile maila hori ikutzeko. Futbolean badaude batzuk, baino, zer dira, bost edo ligo osoan entrenatzaileak emakumezkoak. Pelotan ez da inor kapazitauta, emakumezko inor kapazitauta neskak entrenatzeko. Bai, adibidez, Bizkaian paletan dagoela, bai, zian eskatzuk entrenatzen, entrenadore ez neskak. Eta gero baitaren Nafarroan bai, adozekoa gai egiten, Nafarroa eta bera desoberri, Gipuzkoa eta hola, inguruko ume txikiak pelota eskola ez laguntza zidea egiten, eta bi entrenadoriak neska. Orduan umiak lehen zura baita lehora lana izeko eta hori, bai, hori badago lan neskak, baina nire kasuan nik entrenadoria mutila gukitu zela beti. Zoze zuek aldetzeko bakazue, o egiteko? Ni arantzatu zuke batek ginen, Gunezak oian privilegio da zaginan. Nizu baina urte bat pixka zarra eta gu eginen batek privilegioa izanean, eta poten bat urtea eta pozei urtean, eguan aldauzan kontua. Eta guk azteko, azten kanpokorea da zen kokatzen, nahetan ez da kopura garen den. Eta uno honetan guzpetik kanpokorea izate gendun,
eta esan dut, 11 urtekin gukoenikan, zurkiton dago, zetarra hartu ginen. Baina errekin kanpo foratakun zubi aurretzen da, ez zuentzako ez da zondarra ez zuen. Eta guri guai eta gu askotan gure zapateriak eta dugu aurrak zuten ginen area. Gero hori ero zuzan, gero azkenean kanpoko elapore salto egin zan, baina zen duena, erropak, hori bai, distoneko azaleko. Eta ordutegiak gu privilegiotik gutxi gauza honazko badizugu, baina postenek dola abilo dautara. Ariko entu da dakar, eta gazti hauak faltadia, gazti hauak daude, eta justo galduko nioke, egitatelako giladazkoenak, galdera asko ez dizko ez egiten, baina ordutegiak, lerduan, ordu lauen guztitalia, beraziozakai, goizeko behatetan, partiduak, bai, mutiletan bai, igual azartuko ez eta guleko ezagin bat bada, baina irudipena dakat pelotan, azartuen poliki ere bai, baina ez dakit. Guk oso garbi, horrena mutilako bat ezen dut, eta horakuntzak, eta gu dana egin zanean, eta dana kalitezen eta horrenetan, dana egin zanean, guk kaltean horretan. Guri batutan pasatzea egun, preferente eta gero gu, eta gero izatezan kastilla batutan. Baina batutan, hori bai, baina askotan guk nahio jendia jokia. Baina horrela igara hori autoestima. Eta preferente eta bera jokatu behar dut, eta jendia gauko ikusten, talota. Ez horretiteko, botella gorpeteteko, baina. Gauza hori da, askotan ikusten, edukazio txikitatik hori ez. Bai, igual partidua bukau eta komentarioak gaitu berre. Igual, ez txarrea, baina, hori korreka zailua, hori bola zartzen, hori kontrola, ez dakit jendiak, gaizkataz eta egatu kontrol bat, eta ez igual txarrea zuzaguna dira, baina, ez, komentario horiek, entzun berra, zuri eta bizatzen zuen, igual. Lehin pelotan, atzalea normaia altuak izatea, da nire nola txikia bizan. Igual, pasa izan zen. Pasa desde parteo con la verdad. Joder, pues ya le das, o sea, baina, aquí. Eta, ez da buenai, emakumezkoen kirola, futbola, pelota, rekazatze, esazkibalo, eskuale, aspergarri jala, makala dala. Gustatzetako notzat, ez. Gustatzetako notzat, bai. Baina, ez beretzat futbola, 80 minutu horri bira, pues, aspergarri nintzen. Hori da. Gu futbola buruz pentsatu den gena bezatzuk, igual gure kirola buruz, ez mundu erdik ez gaini berbaien nabela gai harta, oza, binut. Danak ez dugu guzutan egitu gar binut, kita eskerra. Eska, baina ez dakit, estuan talde bakarra dago, nezketa? Futbolian. Bi daude. Baina, Pakin dona, nesuntua entrenatzeko eta hola. Entrenatzeko orduan atzoletan. Bai. Egia da, iretan, orduan, hemen jokatu gunean da orduan diona, baina kanpo jokatu gunean, orduan hori txitat, donosti, beti nesketa. Zeniak kurean jokatu da, behin beste toka izan da, horako ordu tegia, edo behin beste. Neskait asko eskutu da. Lasarreko orduan gabeita ez goizako eta ez arratzaldeako. Oigan dago zakarra da, mutila jokatu da zakarra da, ez da iztea. Baina, eginetak gurire hori gertatzen zitzegun, etxean jokatzen duen ondo, baina kanpuan gauza batek ikusten dituen, igual aldagelaik mutilak zeudelako, igual keroketan partidua baino,
Aldagelek ez, akordaten Eibarren, mantziguen zea bat, hola, etxetxo txikio bezala, dutxeik handazterra, kriston ozeitezun, eta antxe moldago ere, no? Egero mutila pakio zekain da, behintzako zen dutxak. Nik bertiak askotan aizatzen bat kontutzaila dara, baina kirol mistua da. Eta gehiago nola ikusten zen, Batuko gara, ziko kilo, baitarezen molako ba, umiai txikitatik anez diferente ez ditugun nahi duen nahi, eta horrek aldira daka, baina, bueno, zatik ez guztago igual, lehiak eta batzuk mistua, eta horrek igual kultuz baretasuna eukila ikiak, bere zitatuna, horra behin modelo sozial, bai materiala, bai zorra, bai honatzen. Bai, justo horko aten bebestatekin berretan bezan duen, igual urrengo pentatame mistua denean da. Segun da, esan txarri zengo. Osa, mai gaine jarri izan, baina, bueno, oinan tolatzaia izan dira. Bai, eta jazin da, krespeo bai. Bai. Eta pelotan da? Pelotan doizu bezin izan da, biztua neskata mutilak jaialdiko festetan, baina asko ikez. Da, baita kasu horietan ikusen batian aspindik partida, eta hori bezkata mutila batea, eta mutila jotzen da bezkate miran dago da. Hori dugu errekiro horretan, bat egite gauzak berkaldio, eta hori errazta, baina pelotan pixan zaten. Norbaiteko aldeako zutea? Nik uste 2021 urte hori izan da pixka baita ere, lehen pentatloia, lehen ez dakizte txapelketa, lehen, eta hori pozgarria bada, baino horri jarraipena manbako zaioa ez urrengo urtetan, ze ez du balio zertako lehen hori sortziak ez balima gero aurra ez egiten horrekin. Adibidez, epeta adun nahi baituz noiek hortako txego da baita ere, hori lehen telebiztan mundu belitza, baina gero bat telebiztako lagatze unian jarraipena emateko, aseguratzeko bat txapelketa, oza, elkarte horiek. Adibidez, hortako daude batetan, aduz bat. Nik nahi osin iztu gongo diela. Ez urrongo urtean, jarraipen bat ekuko da bela urtero. Bai, horretako partai ediko biga. Pentatloia xerpak, horiek aukera bereiak egite izkizue? Bai, beste formatu bat izan die, beste lehiaketa bat, dana barrixe. Zentzudanetan, orduan ba. Eta nola hartzezue garai hauetan lehen txapelketa hori izatea? Osa, argi dago zerbait hona dela, baina bai, emotuko zer pentsa. Bai. Baina, bueno, non baiten lehenko antizipeti izango da. Orduan ba, aurten toko da eta eskerrak egin da. Eta suerteko pentsau bier, parte hartu aldoguleko. Bai. Da gaina baita ere, lehenko ez da bize txapelketa kasu, txapelketa hartan da hori ere... Bai, historia ez que... Historia, ez... Lehenko pentatloi zaila irabazi, ez uparrak eta binaka. Bai, baina... Bat ematezen izan, oza, dinot, eta suerteztoko jatu, suertia eukiot, izan dutelako parte hartu. Oza, bestatek hartu alizan bagan oin dela marrute igual bestatik dugu zan. Baina, bueno... Bideirik eta nahi ez, datozen antzat. Hori da, ez kirtan. Gauza bat komento nahi dut da, entzarbenek zate duguna izantzia ezin batea guazela, baina autobusi arte, kirolari kasatzen kirolaia Euskal Herratian artezi dibazioan. Oin, guzti bat ez etrako baina bastante zaudete, ez? Guzti dortara, zenean, betik agora ez da, ez? Bai, nik uste beti honi izan diala kirolkazetaiak redakzioetan. Baina igual, pues, izkutuan ez, baina beste maila batian. Bai, ez telebiztan da ikustea, ez? Retransmititzen da partiduak eta gizonezkoa gaude, eta emakumezkoako aurkezle zela platuan gona motu batekin, orkea da izatea, eta kriston tarkoiakin, o ez zela apie kanpo ezaten, hor zelaian elkarrezketak eta egitea, baina... Eta irratian, ez autuko zuela maitan eurbi, eta pues, kriston buma eukidu, ze dale lehenko emakumia Europa Ligan partidak retransmititzeituna. Eta behar zatezuna, hau ali uste izatea momentu hauetan, ostras.
Eta zehitzen bat entrevista manitu gaixoak. Bai. Albiste bihutu da hori. Emakume bat partida retransmititzen. Orduan bezak, nik uste beti hon izan diala. Eta badagoela jendia palillo duna, baina inbertona koitikan apustu hori. Eta nik uste hemen iteala maia batean bestian, bai itea hemen, baina hemendikan kanpo nik gutxi uste. Eta gero, nik uste emakume kirolaiak euskorrak izan ziren. Eta ja, oitzen nahi dira baita ere komunikabietan, baina gertabitan zaigu baita ere, un mikrofonoak indelkazeta eta jokeian, ostakena, ez ni ez, Josu, ez du, eta venga, kapitania dela. Lehenengo aldila, elkarrezketa bat itezuena, irratia tentzako teleiztantako, hori gizondan inoiz da pasatzen. Ai, jumona gontxera ez da bestia. Beste ez da bat, eta oin, nabaritzea igual, pues juteza, eta, bai, baina hasieran, elkarrezketa bat itea, igual, 10 minutu, jendia komentetzeko. Osea, eskaleko jendia kirolai bat. Eta hori da, pues ez edolako, oituta, eta komunikabio... Bai, da modu da, ez modu kirolari, oza, guk jakin biogule berbetan danai buruz. Guk kirolari xega, guk ez dakiago mundu buruz ez zer, iritzi propioa daukego, oza, dinot. Eta berba jebe ondo jakin biogu, eta espreso dira ondo, eta ez, oza, ninaz herri kirolari. Oza, ninaz herri kiroletan, nik ez dakit bizitzei buruz, emotan da, ja, behin medioetan agertzen bazai, ja jakin biozule. Eta zure gana gatzen eta berkaen diozu. Epa, txan, ez dakit. Eta lotza hori balen esasuna, txikititi datorren gauza bada, autoestimak, eta beste, gizon bate bat noze hemen inguruen txaleko dinbitxerin jekutzen bajakoz. Nik izan nozean txaleko gile, mesedez, tela balta ipini. Osa, mesedez. Ez dut nahi nire mitxerinik agertu daixena, argaztixetan ez dakizar, ez, lotza hori edo egune. Eskerrik asko, eta hortatik